Uztaro aldizkari zientifikoa da. Aldizkari zientifikoa, giza eta gizarte zientzietakoa, orduan nahi du izan mundu osoko aldizkari zientifikoak bezala zientifikoa, eta giza eta gizarte zientzietakoa den aldetik bada apurtxo bat berezia beste batzuekin alderatuta, ze giza eta gizarte zientziak arlo nahiko zabala da, eta zientifikoetan ohikoagoa da, espezifikoagoa izatea. Gure kasuan eta Euskararen komunitate zientifikoaren tamainua kontuan izan da, 1980an sortu zutenek pentsatu zuten egokia zela eremu zabaltsuagoa giza eta gizarte zientzietakoa hartzea, eta urtetxo batzu pasatu ondoren segitzen dugu pentsatzen oraindik ere hori dela bere lekua. Horren da, giza eta gizarte zientzietako aldizkari zientifikoa eta euskaraz da. Eta euskaraz dela esaten dugunean, esaten dugu hor idazten dutenak direla euskal komunitate zientifikoak eta horren irakurleak ere euskal komunitate zientifikokoa direla. Eta non dago orain? Orain helduaroan dago. Urtetxo batzuk egin ditu, uste dut jakin duela bizitzen momentu bakoitzean egin behar zuenari begira eta adi, eta helduaroan horrela jarraitu behar du. Orain ere jarraitu behar du adi, zer dagoen, zer egiten den munduko aldizkari zientifikoetan, eta hori zelan egin genezakeen euskaraz eta euskal komunitatearentzat. Nire adinagatik, nire bizitzagatik bat, eta bi, aldizkariaren adinagatik eta aldizkariaren bizitzagatik. Nik uste dut neuri tokatzen zaidala beste gauza batzuei begiratzea eta beste gauza batzuetan jardutea, eta uste dut aldizkariarentzat be ona dala, eta ni alde horretatik esan behar dut pospozik nagoela. Ikusita jende berria datorrela, eta hain zuzen lehen esan dudan moduan adi egote horretan behar dira adi diren berriak eta begiak eta etorkizunera begira ari diren begiak, eta alde horretatik ni Jon Mentxakatorrek hartu duenean lekukoa posiko ino posago nago. Mil esker. Ezetza esatea ezinezkoa izan zela, ezta? Hau da, erredakzio kontseiluak proposatu eta gero UEUko talde eragileak onartu, eta niretzat gauza importante izan da, ezta? Alde batetik Gidorrek aipatu duen guztiagatik, eta gero niretzat opari bat moduan datorrelako, ezta? Gidorrek iradoki duen heinetik, ezta, edo bidetik, batzuk gatoz, ezta, atzetik, komunitate zientifiko euskaldun hori eratzen, unibertsitatean geure bidea egiten, eta hortik gizartearentzat eta oro har gure herriarentzat ekarpen egiten, eta bada, esan bezala oparia, eta beste inoiz aipatu da moduan baita ere, ardura bat, baina ohore txiki bat ere bai. Ohore txiki bere xumetasunean handia baita, ezta? Orduan horrek guztiak eraman ninduan, baiezkoa esatera. Pixkatxo bat igual lan xehetzeko edo aletzeko, nik esango nuke alde batetik, ahalik eta hein handienean, gu ikerlariok eta akademian mugitzen garenok, hemen errotuta gauden heinean, saiatzen gara alde batetik, euskaratik eta euskarara, gure komunitatearentzat, baina baita ere Euskal Herritik eta Euskal Herrira, errotutako pentsamendu bat egiten. Orduan, nolabait esan, gure ekarpenak zientifikoak eta zentzu horretan unibertsalak dira,
baina kulturalki eta komunitateen ikuspegitik baita ere ardaztuta dago hori, ezta? Lehen esan bezala, ahalik eta handienean. Eta orduan hori berariazko ekarpen bada. Bai, gure herriarentzat, azken finean, zientzialariok ezurraragizkoak gara eta kultura baten partekoak, ezta? Nire ustez hori da ekarpenik handiena. Baina gero bere horretan ere bai, zelan gauza berriak esan euskeraz, zelan gehiago publikatu, gure hizkuntzare tolestu edo moldatu egiten dugu, bihurtu egiten dugu, nahi dugun disiplin eta funtzio guztietara heltzeko. Eta hori ere bada importantea. Eta gero azkenik behar bada, igual, gauza biekin loturik, egiten duguna da, baita ere jarraitu gure aurretik, iraganetik etorri zirenen, testigu hori mantentzen, eta oraintxe bertan, akademian eta euskaraz formatzen ari dinenei, toki bat ematen eta komunitate hori osatzeko abi edo abia puntua ematen, Orduan, badauka bere zeregin handia. Nik uste dut, nik begiratzen diot aldizkariari atzera, 1980ean hasi zen, ni neu 1984an hasi nintzen nire ekarpentsoa egiten, eta 1984an ikusi nuen orduan kalitate hitza ez genuen erabiltzen, baina aldizkaria hobetzea esaten genuenean, orduan nik uste dut hasierako hartan begiratu geniola batez ere hizkuntza, ortotipografia, halakoak egokitzea hizkuntza zientifiko, unibertsitarioa izan zedin ustaron erabiltzen genuena. Bigarren urratza handi bat, nire ustez, izan zen 2010 inguruan. Eta 1980etik 2010 ingurura nire ustez lortu genuen inguruko ereduzko euskal aldizkariek egiten zutena egitea ustaron. Eta 2010ean, uste aitzindari izan ginela euskal aldizkarien artean, munduko aldizkariek egiten zutena egiten. Eta gu izan ginen gure inguruan lehenengoak, ustaro izan zen, eta UEUren bultzadarekin ustaro izan zen, lehenengo aldizkaria gure inguruan egin zuena parekoen ebaluazioa eta kalitatea adierazleak egokitu gure formatuetara, eta hori 2010ean egin genuen. Eta hor, beste aldizkari batzuk, esan behar dut, guk lehenago eurekin egin genuen moduan hizkuntza, ortotipografia eta haiekin ikasi, 2010etik aurrera gurekin ikasi zuten, gure inguruko aldizkari askok ebaluazio prozesua nola eraman, eta guk munduko aldizkarietan ikasi genuena. Eta hurrengo urratsa uste dut izan zela, oiota esen sartzea, eta horretan ari gara, ez da. Baina uste dut ustaron beti argi izan dugula, munduko aldizkari eredugarrien praktika onak ekarri behar ditugula gure txikitasunean, gure aldizkari honen tamainara, gure aldizkari honen komunitatearen beharretara. Bai, oiota ez da aldizkari irekiak kudeatzeko sistema bat, ez da. Eta azken urtetan ibilbide oparo egin duena eta mundu mailan aldizkari onenetarikoak eta asko jarraitzen duten, ez da. Eta azkenan ematen du sistema bat, software librekoa, hori alde batetik oso importante da, baina gero baita ere argitasun handia ematen duena aldizkariak daukan kudeaketa fase guztietan urratz guztiak, nolait esan, mahai gainen argi eta garbi izateko, ez da.
eta baita ere alde batetik nolait esan aldizkariaren baitan edo aldizkariaren atzen dagoen jendeak, ebaluatzaileak, zuzendariak, koordinatzaileak, kudeatzaileak gauzak ondo ikusteaz gain, baita ere nolabait esan kanpotik edo aldizkarira hurbiltzen dana, adibidez ebaluazio bat egitera edo danalakoa egitera, baita ere bere errekorridua oso argi izan dezan, eta baita ere momentu jakinetan behar bada baita ere rol ezberdinak izan ditzen. Hori argitasun hori badago. Eta gero bere punturik garrantzitsuenetarikoa da, gero argitalpenak eta publikazio horrek modu irekian ematea. Eta hori zientziaren zabalkunderako gure ustez ezinbesteko ekarpenetako bada. Eta uztaro horra ere gehitzea bada aurrera pauso handia. Gero, bizkatxo dela osatzeko Guido horrek esan duen aldetik, hau da, nik uste uztaro hori bere txikitasunean edo, akademian eskatzen diran kalitate estandar guztiak betetzen dituela. Gure euskeraz eta gure komunitaterentzat eta hor dauka bere txikitasuna, baina bestelako, hau da, zientziaren aldetik izan beharko lukeen prestigioa edo kalitate indizeak da, beste edozein tokitan moduan bezain ondo betetzen dira. Hori importantea da mahai gainean jartzea. Eta gaur egun behar bada igual, begi horiekin etorkizunera begira, etorkizuna eta orain, nik igual aipatuko nuke adimen artifizial sortzaileak sortzen dituen behar bada bestelako begiradak edo politika aldaketa batzutan edo adibidez arreta berezia jartzea, bain zuzen ere hori, zientzialariok eurak gizatasunetik egiten duten ekarpen hori benetan kalitatezko izan dadin eta esan dezagun, benetan gauza akademikoak ondo egin daitezen. Tresnatzat erabili eta benetan zientzia eta zientzialaria bere arlotik. Uste dut uztare hori gertatzen zaiola, unibertsitateari gertatzen zaiona, onerako eta txarrerako. Eta zer da nire ikuspegitxik behintzat gertatzen dena, handitu da komunitatea, euskal komunitatea handitu da, unibertsitateetan alderatuta uztaro sortu zeneko 1980arekin, ez dakit zenbat biderkatu da euskaraz irakasten duten unibertsitate irakasleen kopurua, eta ez nago seguru horrekin batera joan den euskarazko produzioa. Hori da bat. Eta gero, orduan, ona da, biderkatze hori gertatu izana. Ona da, horrekin batera produzioa gora joan dela, zalantzan dago, tokatzen zen beste, joan den euskaraz, edo ez. Eta hirugarrena, unibertsitate irakasle gehienak onak dira, ondo egiten dute euren lana, baina aldizkari guztietan eta mundu osoko aldizkarietan gertatzen den zerbait da baita, ia praktika onak noraino diren nagusi eta noraino diren kurrikulunen mesedetan bakarrik. Eta hori da, euskaraz ere zaindu behar dugun alor bat, aldizkari zientifikoak izan behar du zientzia komunikatzeko, eta eduki behar du sortzailea, sortzen duena, eta eduki behar du hartzailea. Uste du mundu osoko aldizkarietan gertatzen dela oreka hori, sortzaile, hartzaile, zalantzan izatea. Zenbatek norentzat idazten dugu, zenbatek irakurtzen dute, badago elkarrizketarik idazten duenaren eta irakurtzen duenaren artean, ez da uztaroren arazoa, da mundu osoko aldizkarien eta oro har produzio zientifikoaren behintzat koxkatxo bat.
Bai, ez da, hau da, irakur dezakeguna, baino gehiago ez da produzitzen dela, eta hor, bueno, zera egon daitekela. Benetzat Gidor da, aipatu zuen lehenengo puntuetakoa importantentateko da, ez da, hau da, gero eta jende gehiago daukagu gaituta unibertsitate mailan euskaraz aritzeko, eta zentzu horretan, ez da, hau da, Uztaroren bai kalitatea eta bai ekoizpena handitu egin da, baina ez unibertsitateak jaso duen euskal munduaren mailan, ez da. Eta hor, bueno, nik uste dut bereziki Uztarok daukan tradizio eta daukan etxeagatik eta ekarpen berezia berba da egin marko lukela, ez da, egin marko genukela. Ezken finean ari gara, euskal pentsamenduaz, euskal pentsalari ez, eta ez beste barik unibertsitateko irakasle edo ikerlari ez, hau da. Figura hori da, nolabait esan, ogibidea ematen duena, baina horrek ardaztu beharko lukeen horretan, nire ustez fokoa jarri beharko genuke. Euskarazko produzioa gora joteko irten bidean, nire ustez, eta hau behar bada igual batzun belarrerako gorra izan daiteke, baina da, Euskal Herrian dauzkagun unibertsitateak besteak beste Euskal Herrira begiratzea. Ondo dago nazioartera begiratzea, baina askotan gure nazioartea bukatzen da Parisen edo Madrilen. Eta horrek eragozpen handia dauzka. Orduan, alde batetik mundu zabalera irekita egotea, baina sustraia bertan izatearen garrantziak horrek ekarriko luke beste barik lantalde askok euskaraz funtzionatzea, ikerlari berriak hor naturalki euskaraz txertatzea, euskaraz debatitzea naturala izan daitekeen moduan euskaraz idaztea ere bai eta euskaraz irakurtzea ere, nire ustez horrek izango luke bere biziko garrantzia puntu honetan. Bai, uste dut Jonek funtsa aipatu duela, eta gero funtsaren adartxoetan edo alboetan bada baita zerbait askoz ere zeragoa, ez da, praktikoagoa eta jakina horrek zerikusia du norberak egin behar duen kurrikulunean, karrera akademikoan, zorzaion balioa ematea baita egiten denari, ez da, eta orduan guk Uztaron beti izan dugu buruan gauzak ondo egin behar direla, agerian izan behar dela gauzak ondo egiten ditugula, eta kanpokoak ere hori egiaztatu behar duela. Eta, hiru gauza horiek nik uste dut lehenengoa beti, ondo egiten ahalegin duela eta lortu dugula, gauzak ondo egitea. Agerien izateko ahalegin handia egin dugu, eta oraindik lorpen batzuk baditugu egiaztatze horretan kanpokoak ere egiaztatzea gauzak ondo egiten ditugula, baina oraindik badauzkagu urrats batzuk. Urrats batzuk zailak izango direnak, ez da erreza gure komunitatetik urrun dagoen norbaitek egiaztatzea gurea ondo eginda dagoela eta gurea esaten dudanean da euskarazko produzio zientifikoak estandarrak betetzen dituela, baina badaude zer batzuk guk adierazleak argi izan ezkero, kalitatea adierazleak argi izan ezkero, badaude erakunde batzuk oraindik hori egiaztatu lezaketenak, eta hori izango da modu praktikoan baita batez ere gure idazleen onerako, gure idazleek euren karreran ere erakusteko moduko zerbait izateko. Gidorrekin erabat ados ez da. Hori oso importante dela, eta pizkatxoat igual
xehetzeko edo osatzeko lehen esan dudana, hau da, euskeraz eta hemen errotuta egoteak ez du esan nahi, ez dakit, gure gaien txikitasunean ito egin behar garenik, ez da? Hau da, guk lortu behar dugula da, beste edozein herri garatu moduan, edozer gauza, hau da, mundu zabalera, lasaitasun eta naturaltasun guztiz, ez da? Goi mailako ekarpen zientifikoak geuretik, ez da? Beste kontu bada, baita ere hori, ez da? Baita ere atzerritik nola heldu daiteken horretara, baina behar bada, bestelako begiradak ere bai behar dira kanpoan, ona eta hurbiltzeko, baina Gidorrek esan duen moduan badaude, egon badaude erakundeak eta jende horretarako prest. Bueno, nik igual pizkatxot bitan banatuta, nik usango nuke berariaz igual giza zientzietako arloko aldizkarik eta bai izan dezaketela erronka berezia. Hau da, giza zientziak bai dira oso tradizio luzeko disiplinak, bai hain mende askotako disiplinak dira, eta askotan horrelako kate luze bat egiten denean, iraganarekin baita ere harremanetan egotea, iraganeko onenarekin harremanetan egotea, batzutan zaila izan daiteke, bai edukiz eta bai iraganen egondako balio edo pentsamendu mailan, ezta? Baina, gero gaur egunengo mundura begira, izan daiteke baita ere, berariaz, gaiak askoz ere gehiago diversifikatu egin direla, disiplina bakoitzaren barruan, bai? Esaterako, gai filosofikoak, bere horretan, ez da, izan daitezke ohiko metafisika tradizionalekoak, edo gaur egungo, ez dakinik, lehen aipatutak edez, adin artifizialaren gaineko gogoetak, ez da. Orduan horrek dakar, dibertsifikazio bat, eskatzen duena, alde batetik jakintza sortzeko jende prestu gehiago eta espezializatuagoa, eta baita ere Gidorrek lehen esan duena, hau da, baita ere hartzaileak, kontrastea, lehen pizkatxoat iradoki duguna baita ere, hizkuntza berariaz horretara tolestea eta bar, ez da. Orduan nire ustez, dagona da, dialogorako, nolabait esan, edo lanketarako esparru oso handi. Alde batetik gaur egun zabaltzen den, esan dezagun, esparru berrietara, edo jakintza molde berrietara, edo tresna berrietara, gogoeta berrietara, baina baita ere horrekin bat, arnaz luzeko edo tradizio luzeko esparru horrekin batera, ez da. Nire ustez hori bada puntu garrantzitsuenetako bat. Bai, ez dago eta asko gehiago esateko, Jonen diskurtso sakonaren ondoan burura datozkit gero txikikeritxoak, ez da? Orduan, badira, hori zertan gauzatzen da eguneroko aldizkariaren egin beharretan, eta gauza txikitxo horiek ere burura datozkit, eta oiota hau betez esaten dugu tresna ederra, eta baina oraindik ez dugu lortu euskaraz ondo zertuta izatea, ondo koipestatuta izatea oiota eseren makineria, ez da? Ez dago seguru beste hizkuntzatan ere ondo koipestatuta dagoen, baina ikusten dugu eguneroko lanean aldiro hartu behar dugula telefonoa, deitzeko nekan intxaurtzari, eta esateko zu hau zelan egiten da oiota esen, eta horrek esan nahi du besteak beste, ez daukagula ondo etiketatuta egin behar bakoitzaren prozesua. Oso txikitxoa da, baina egin behar dena, egiteko daukagu. Bai, holako beste gauza batzu badaude, orduan esaten dugunean, neupe hau betez esan dut, egiaztatzea gure kalitatea, horrek esan nahi du bilatzea, zein erakunde dagoen, gurea egiaztatzeko modukoa, eta
badakit Jonek adibidez, horietako batzuk ja begiztatu dituela, eta badakiela zer urratze egin behar diren, hurrengo urteetan egiteko urratxo bat gehiago, 2010ean egin genuenaren ondoan, ez da, ondoren. Bueno, a ber, bada gauza bat igual importantea dena, eta da, gaizki izan da behar bada, baina hori benetako zientziak, horrak, zientziak gordinak edo esaten direnak, horien ezaugarri nagusietako bada, besteak beste, ezagutza beti aktualizatu egiten dela. Zer esan nahi dut horrekin? Hau importantelako, hau da, gaurko ezagutza atzokoa baino hobea da. Biharko ezagutza gaurkoa baino hobea da. Bai? Eta hor da betik, ez da? Eta etzikoa biharkoa baino hobea, eta joango da betik, hau da, nolabait esan, bertsio berria betik izango da bertsiorik onena. Baina giza eta gizarte zientzietan gertatzen zaigu, hau da, ezinbestean ezagutza hain teknikoa, hain kanporakoia, hain esperimentala, nolabait esan, espirituarentzako jakintza den heinean, bai? Behar bada ezagutza jakin bat edo gauza batzuk, orain dela 500 urte esan ziren, eta ez ditugu hobeto esan, bai, ez dira gainditu. Orduan, bada erronketako bat, lehen pizkatxo bat iradokitakoan aldetik, ez da? Hau da, gauza batzuk hain ondo esan baldin baziren, bermatu behar duguna da, ondo ezagutzen direla gaur egun, eta transmisio hori ondo egiten dela, ez da? Eta horrekiko behar den elkarrizketa. Eta askortan gestatzen dena da, igual, horren 2. edo 3. edo 4. mailako transmisio bide bat jasotzen dugula, benetako iturria beharran, eta gero horren inguruan ari garela bueltak eta bueltak ematen, ez da. Hau da, gaurko jakintza atzokoa baino hobea baldin bada, eta biharkoa gaurko baino hobea, baina giza eta gizarte zientzietan naturaltasun guztiz begiratzen baldiogu orain dela 2000, orain dela 3000 urteko kontu bateri, hor beste zientzietan, nolabait esan, aurrerapenaren edo progresoaren edo ezagutza ulertzeko modu hori dago heinean, gerora begiratu beharrean, aurrera edo iraganera begiratzen baldego, gutxiespen puntu bat egongo da, ezta? Hau da, azken finean hori da, zientzia bakoitzaren baitan dagoan oinarrizko taupada hori. Orduan, hori aspalditik gaindituta dago, noleta esan, edozein disiplina zientifikoren gainean pizkatxo bat pentsatu edo filosofia egiten denean, ezta? Eta orduan, ez da berezko lehiarik egon behar edo, bai, ezken nuke horlakorik izan behar, baina hala ere, gure gizarteak oroar, ni ausartzen naiz esatera, ez duela asko premiatzen, nolabait esan, kultura landua, arimaren lanketa hori, eta askoz ere, emaitzetara, gauza efizienteak, gauza praktikoak, eta, bestelako zientziek hor, erantzun asko hobeak eta askarragoak ematen dituzte, eta orduan, fokoa, behar bada, haiengan jarrita dago. Eta horrek eragina dauka, adibidez, unibertsitate mailan, zein zientzia zelango kantitatez sustatu egiten da, baita diru laguntza bidez, eta beste batzuk zein gutxi, ez da? Dana lotuta dago, ez da? Baina nire ustez gauza horrek gainditu egin beharko genituzke, gaindituta espaldin badaude noski. Aldizkariaren ikuspegitik, niretzat beti izan da kezka, ia giza eta gizarte zientziak bera, guretzat zaku egokia den, edo badugun indarrik, eta jabetzen da 1984an pentsatzen nuen laster izango genuela indarra, aldizkari espezializatuagoak egiteko euskaraz. Pasatu dira urte batzuk eta oraindik ez dut ikusten. Oraindik ere uste dut elkarren beharra daukagula, oraindik uste dut ona dela egotea aldizkari bat lekua egingo diona bai zuzenbideari, bai psikologiari, bai pedagogiari, bai hizkuntzalaritzari, filosofiari, arte ederrei, guztiei lekua emango diena, nahiz eta
zabalik egon aukera, eta urte hauetan gertatu dira halakoak, aldizkari espezifikoagoak egiteko. Baina ez dut ikusi, eta benetan esan behar dizuet, oso horrekin kezkatuta izan naizela urte hauetan guztietan, ia aukera daukagun, ez dut ikusi, aukerarik daukagunik hildo berriak zabaltzeko eta independentzia emateko alor espezifikoagoei. Bai, niretzat hori egidor kezka puntetako bada, ez da. Ze azken finean, euskaraz ere ari garenok, baitere hartzen ditugu beste bide batzuk, eta igual parte hartzen dugu, erderaz funtzionatzen duten bestelako aldizkarietan, ez da, eta inkluso proiektu berriak eta egiten dugu. Ikusten ari gara, naiz eta gaitasuna izan, behar bat interes gutxi izan dezakegula, ustarok daukan, esan duzun, ez da, saku handi horretatik, berariaz, gai bat hartu eta hori beharko lukeen izekin aurrera emateko, ez da. Nik ere esango nuke horretarako, gaur egun, igual indar edo borondate gutxi dagoela, baina esan duzu moduan, horrek garrantzi, nabarmenagoa ematen dio ustar hori eta betetzen duen funtzio hori. Ez da askotan esaten, baina meritu handia da, aldizkari batentzat, 36 urtez, aldizkotasuna ustarok bete duen moduan betetzea, eta horretan aipatu behar dut, gutxia aipatu dugu elkarrizketa honetan UEU, eta hor norbaitek egin behar du apustua halako proiektuen alde. Eta UEUk egin zuen 1980ean, oso ondo jakin barik seguruenik, gero hori norainoko proiektua izan zitekeen, eta UEUk hor ipini duelako pertsona bat aldizkariaren arduradun, azken urteetan Nekane Intxaurtza, ipini duelako pertsona bat, ordaintzen duelako, hilero pertsona bat, hizkuntza horrezketaren ardura duena, azken urteetan Ander Altuna. Beharrezko izan edo ez izan, paperezko produktua ere ateratzeko dirua ipintzen duelako UEUk eta ipini duelako 36 urtetan, lortu du ustarok aldizkadotasun erabat erregularrarekin ateratzea bere zenbakiak. Eta ingurura begiratzea baino ez daukagu, gertuko ingurura ikusteko hori zaila dela. Ez da erreza. Ez da erreza, horren beste urtez, halako erregulartasunez ateratzea aldizkaria, eta orduan nik uste dut hori UEU, esango dugu horrela, Udako Euskal Unibertsitatea erakundeari zor zaiola. Hau jonena da. Bai, begira, Idoia, nik emango nioke pizkatxoten galderari buelta, hau da. Nik uste gustaro jarraitu behar duela orain arteko traiektorian, hau da, lortu dituen kalitate indizeak argi eta garbi ez ditu galduko, hau da, mantenduko dira. Eta alde nenean, gaur egungo testuinguru berrietara egokitu, eta zentzu horretan bere parekotasun guztiak lortu, ezta? Hori zalantza gabe. Baina nik nahiko nukena da, ezain beste ustaro non ikusi, baizik hemen inguruan ditugun asko eta asko ustaron ikustea, bai? Hau da, ustaron kolaboratzea, bai publikazio bidez, edo bai ebaluazio hitzua eginez, edo bai zabalkundean, edo bai irakurle moduan. Hau da, ustarok baldin badauka bereziki helburu moduan euskal komunitate zientifikoa ardaztea edo horretarako laguntza ematea,
nik nahiko nukena da Euskal Komunitate Zientifikoaren zatirik ahalik eta handiena nolabait esan, Uztarorekin erabatera edo bestera harremanetan egotea. Eta hori izan daiteke esan dugunagatik erronka handinetakoa, baina UEUren laguntzaz aurrera egingo du. Bai, nik esan behar dut, zera hartu nuenean erabakia zuzendaritza, nolabait usteko eta ez aldizkaria usteko, baina bai zuzendaritza usteko ez nekiela oso ondo zer zetorren gero, eta esan behar dut posa handia hartu dudala besterik gabe, ikusita Erredakzio Batzordeko beste kide batzuek ere ikusi dutela momentu hau aurrera begira jartzeko, kudeaketa plana deitzen dugun horretan, azkenean plan estrategikoan idatzi ditugu azken 2 urteetan, gerora egin beharko genituzken etxeko lanak, eta ikusten dut Jonek dakarrela horretarako behar den indar berria. Halako lan berrietatik tiraka egiteko ez ditu berak egin behar, baina berak egin behar du. Tiraka inguruko jendeak hori egin dezan, eta alde horretatik ni ez dakizu esen pozik nagoen ikusita bermatuta dagoela hurrengo urteetako lana. Amaitzeko nik Gidorre bihotzez eskertzen dizut aitortza, baina hori eraman dezagun aitortza taldera, ez da, hau da, hemen bakarrik inork ez du ezer egin da ez du ezer egingo, ez da. Orduan hori, Uztaro bere horretan bada komunitate bat, 36 bat urte dauzkana, eta jarraituko du izaten komunitatea, eta bera izango da benetako motore edo eragile, ez da. Eta 36ko aitortza zor zaionez, behintzat beste 36 urteko edo, ez da, ibilbide izan. Bai, hori importantea da. Erredakzio Kontseiluan azkenean jende asko ibili da azken urteetan, ez ditute izenak esango, baina jende asko ibili da. Danok dakigu ebaluazioa eskatzea, ez bakarrik aldizkarietan, liburuetan bebai, gero eta gehiago kostatzen zaigula. Azkenean dalako baita zerarentzat, unibertsitariarentzat, ikertzailearentzat, lan bat gehiago, ez dana inola ere aitortzen gero, daukan aitormena ez duelako handia. Eta hor esan behar dut, esan du, Jonek, jende asko mugitzen dela zera Uztaroren inguruan, eta azken urteetan jende askoren lanari esker egin duela aurrera.